Baina, nola esan irrikitan nagoela gaurko programa grabatzeko zurekin batera emaite zer moduz zaude? Oh my fucking god! Zenbat energia zer zaizu musika jarri duenetik orai arte? Ez nago bat ere ondo baruan. No, ez zaude. Proiektatzen ari naiz. Aste arteon entzulego guztiari. Espero dugu. Mi esker berriz ere bertan egoizatagatik. Gure grabaketaren dekalajea izan da ere. Espero dugu zuen eguraldia gurea bezain triste, goibel, gris eta iluna izaten jarraitzeak. Ja, eske pensatzen duz eta hemendik hautsigaren 10 ze gertatuko da munduan, no? Suicide season. Oso triste nago. Da, nire ezin da hori transmititu. Igor sartu pitido bat hor gero pospon. Transmititu behar dugu gure naturalki ateratzen zegoen postasuna, alaitasuna. Bai. Jende entzuten du gure podcasta alaitzeko. Naturalki nire poro guztietatik irtetzen den postasun, alaitasuna. Hori da. Zer modu zaude bertzenaz? Akne juvenil. Naizelako juvenil, nena. Jaso izugarrizko genero baieztapen prozesu bat medikoaren konsultan, akne juvenil nuela esan zidanean, zenan, ai ama 14 urte ditut berriro ere. Ja, nik hori sentitu nuen egin zidatenan ekografia bat. Eta zen moduz? Mojar. Zen moduz? Zozian, es niño, ella tan y como? Niño? Me lo pones pa llevar. Bueno, asuntua da, gaixorik egon naizela, eta orain gaixotazunetik urte irten berri nago, eta kanpoan aurkitu da mundua gerixa, iluna, itxusia, hotza eta umela da. Dekat mo paretan, etxean J.K. Rowlingek bezala. J.K. Rowling bezala, kalera. Horendik baduzu el bicho. Umeltasuna. El bicho naiz ni. Ez? Ni naiz el bicho. Han dicho que el bicho. Ez dakat COVID-19, bale, dekot parasitu intestinal txiki bat nire barnean bizitza bat albergatzen dut, jendeak usten dit esertzen prioritate eserlekutan bilabesan noanean. Ke mono. Bai. Pentsatzen dut, ikusi duzu TikToka uneska bat negarrez, ze ikusi du armi arma bat, eta ezin du hil. Ze pentsatzen du, zergatik hilko dut? Nik akatu nahi dut, kriatura. Zergatik? Ze... Dago hor zure tripan, en plan, oi, que a gusto! Diozu envidia nire parasitu intestinalari. Envidia de genero. Bai. Jesus nama. Gaur dugu gargitzapen oso berazi bat, ze aipatu dudan goibeltasunatik itxi ditugu kortina guztiak, eta ematen dago gabitzela arratsaldez beratzen. Ja, egon margara como hola, bai. En plan, emar dugu podcasta hola. Nahi duzu komentatuz dure lip komboa? Mercadona. Meira. Aurreko kapitulan aipatu genuen metrika lip komboren... Bai, eskera baki dut, que gustatzen zail lip komboa. Pues ya está. Ja, eso es todo. Kombo. Ni alderantziz Daniel, nire gaur nago super low energy. Begira, ez ditut arna sartu, entzun. Ez dut esan behar lehen esan dudana. Sudurrak egiten duena. Ez dut esan behar lehen esan dudana. Baina bada gaixotasun season. Bai. Jendea gaixo dago, jendea ile hori dago, ze urte berriarekin denok gaude esperantzaz beterik gure bizitza aldatzeko. Gei guztiak. Ile hori. Ge barbaridad. Txoriari mintzo zen. Eta denok gaude gaixorik. Orduan, esperantza guzti horrik erortzen die kristoneko zulo sakon ilun batean. Gure gomendaturekin joan baino zeberak ekarriko dugu alaitasuna eta kolorea eta ez martxa. Ez eman ardura horri inori, ze igual bera bebai triste dago. Beirala, zula ikustu zu triste dagoen. No, baino, aipatu behar dugu, larun bat ontan, San Valentin. Jarri como... Ai, hori da bai hemen daukot. Zer egingo dugu? Pentsatu, ezer. Ez dakit zer egin, ez dakit nola esan. Nik erosi dizut, opari bat. Ez dakit. Ez didazu esan. Da esperientzia bat. Da gauza oso deshonestu bat, zuk opari oso on bat daukasunean, espero desula nigaz opari oso on bat. Eta hori da asimetria, botere dinamika. A ber, zugantik opari oso on bat, kontuz esan behar desunarekin. Ez dut beti espero. No, kontuz. Oso fragil nago. Suicide season. No. Baino... Neurtu zure hitzak. Beti ez dituzu opari onak. Daukazun kamiseta jantzita oraintxe bertan. Kunt. Te quiero decir. Baina beste gauza batzuk bai. Seguro zu San Valentinerako. Ai, ez dakit. Da como que... Ta nik segatik jakin biot. Baizutzen da nire araztoa. Nik zerbait nahi dudanean erosten dut. Naiz, kompradora kompulsiba daukat arazo bat hori guztiok badakigu. Orduan gero da como... Bale, zer eskatzen dut, eskizut, deus, nahi. Batzuan, saiatu zara budismoa eta konformismoa praktikatzen eta desioaren erruberatik urtetzen. Ez da, budismoa ez naiz Carla Sofia Gascon,
Ikusi duzu Carla Sofia Gascon? Duela 2 urte, Bai. bata laranja horrekin, bai. We are who we are, kexa bezala. Eta hau izan da. Eta bizan dena perfecto, guazen ja gomiatuarekin, que igual ja... Sarraraziko dugu gure gomidatua, mesedez jarri zure posizioan, eta Jarri igor como musika. Ah, no, zu jarriko duzu musika. No, nik daukot Zu jarriko duzu. Da nire lana, ez kendu, mesedez. Basartzea Euskal Herriko dantzaririk onena, Anepe Acedo! Eserien emaite. Kaixo, Maitea, egun hone guerdion atxaldeon zer modu zaude? Ba, ondo, pozik esan duzu aberse energiakin datorren bani a tope. Ke Full the guai. power, Etorri full the zare ona, energy. gu baino hobe jantzita, hobe makillauta, Anda. eyeliner gorri batekin, ilea ongi pintatuarekin, gure Goizeko- familian gertatzen ez den gauza bat, goizeko saspietan gabitz Zazpitan, zuzenean ke fuerte. grabatzen, eta izugarrizko lotxagabekeria da inguapa Nondik etorri zara? Elorriotik. Elorrio. Orduta berrogei. Oh my Kotzean. fucking god. Gainera gorratu gidatzea, así que... Wow, mila esker. Bai. Nabil gida baimena ateratzeko tramitetan, zuk noiz atera zinunen emaite? Ba, 18 urtekin, literal. Ah, Osea, bizina bueno. Elorrion, Ni ere. herri oso txiki bat, orduan joateko, Bilbora, Donostira. Eta Ba, egon zare, ona. gidatzea gorrotatzen urte guzti hauek? Ez, Ze oin. orain dituzu... Baina orain Oin. ze pereza edo zer? Neri Pereza, beti, perezone. Donostira ordu bat, buelta ordu bat, Bai, gero bai, ona bai. ordu terdi tal. Baina, claro, ezina jarraitu Elorrion en una cueva. Ja. Orduan, pues. Gero zaizu gertatzen que noizbait, por lo que sea, hartu dut autobusa, edo aukera daukat autobusez joateko, y es como, Ai, me la me gozo. encanta, bai, kaskoekin. Ai, se cae. Bai, no bai, hor bai. bi ordu autobusaren en plan, buah, ez dut giratu behar. Me encanta, nima kaskoekin, leiotik begira, en plan. Bai. Nik ere asko romantizatzen dut autobusa, baina, klaro, aukerarik ez daukatzunean, pixe Ja. bat goi Total, bada. gero beti usaintzen dut txarto, esan behar dabe, bai. Ah, que baina hori bueno, ni ai- naiz. Hor ni naiz arazoa, bai. Bueno, Kaixo. lehenengo galdera egin behar dizu. Ah, aipatu behar dugu, Bai? uste dela leheneko aldia. Edo igual ez da lehenengoa, baina lehenengoa etakoa, etorri dira gomiatu bat, flop kultura entzuten duena. Ah, bai, nik entzuten Hau, dut, benetan. inoiz ez da Qué gertatzen. fuerte. Ez, Benetako benetan. entzule bat. Fijo Ditugu esaten dut 12 zuela, entzule entzuten eta bat dut. da nepe. Bai, ez. Zora garri. Benetan. Wow. Mila Bai, bai, esker, bai. Zein da Osea- zure atal gogokoena? Ba, Euskal Boy, eske amamos, Ja. bainat, bai, Bai. pila bat guztabiatan. Oso ondo pasa zeban. Eta gure mini jolasa inauguratu eta gehin dituzuen, baina horrekin jarraituko es dugu que es lo más. kapitularen amaieran. Ai, Lehenago dela egin behar gutxi dugu. torki zidan, ze jarri nuen Instagramen en plan, bitiko cuadradito bat, en plan, nor nahi duzu ekartzea flop kulturara, no sé qué. Que, por cierto, erantzunak un poco... Zeintzuk ziren? Pues es que izin dut esan porque gombiatu Zeintzuk dutuk da, en plan... ziren? No. Zeintzuk ziren? Fermin Muguruza. Ez. Fermin Muguruza nik ekarriko nuke podcastera. Ba, eski Bai. queer izan behar du. Fermin Muguruza. Bueno, Egingo dizugu saioko lehenengo galdera. bai, bai. Hori da. No, baina norbetek esatzen, Euskal Boy eta ni elkarrekin, baina nor zer? Una irrelevanta. Joncas. ¡Ah! No lo creo. Ojalá. La velada yo... Flop kultura sariak. No tenemos. Bueno, Jonkas, etorri podcastera. Anepe, Bai. Kaixo. lehenengo galdera zuia badakizu, baina egingo dizugu Noski derrigorezkalako dakizula. zu, zara Kiki edo Boba. Ba, hemen dekot kuriosidadea, ze nik deko superargi zer nazen, eta ez dut esango, pizkat emendi, pizka bat emendi. Eskerrik jendea asko. Ez da buah, gusten. hau da nahi- Posizionarse! Hau da nahi Total. dugun gonbidatua. Baina, Noski. nik dekot kuriosidadea lehen hau, zuek zer uste zuen azela. Zu, Ai, Bai. nik uste dut Kiki. Nik bai, baino gozarian euki dugun elkarrizketa baten ingurua. Ez dugu aipatu behar ez badezu nahi, baino agian ez zare contendiente a Miss Paz en el mundo, badakizu igual ez zare munduko. Total, baina Bai. super Kiki, Super. Bai, gainera gero jendak ez dute, era super happy flower, easy going, no sé qué. Eta ni barrutik, si tu supieras. Easy going norbait da? Ze, uste dut Bada- jendeak ete ditxula plantak hobeto edo okerrau. Edo igual Ja. privilegiatua zare eta orduan ez dakazu como arazorik. Baina naturaltasunez easy going norbait da. Ja, a ber, ni naz nahiko erreza de, soy maja y eso, ¿sabes? ¿Eso quién te ha dicho? Ni nire buruai. Osa, Hori da. beti saiatzena danok egotera gustora eta facilidade danak ukitzera. No, pa que discutir? Orduan, bai egia da nazela holan, baina nik dekotaz ideiak beti superargi, orduan, ateratzea nire karratutik, vamos, ni esto. Oso. Beira. Oso, gainera da como energia aldetik ere, da como energia handia, no sé, niretzat, Boba da como energia basua, como BookTok, edo lako zerbait, no? Como, BookTok.
Oso chill, oso, ai, jabete honetan irakurri dut, jo que sé, este poemario. Yeah. Eta, no, zuzara Kiki, Bai, The House Down. fuerte. Vale. The House Down. Orduan gara en la congregación de Kikis. No, porque ni ez naiz. Zuzare boba poemario buktok. Bai. Amor. Amor, zein da irakurri dezun azkenengo liburua? No, bai, ez da bakarriko. El Principito. Ez da bakarriko hori. Vale. No, irakurtzen ari naiz liburu bat. Bai, Bai. duela 2 urte. Ez? Zein? Ez nola itzen da. Horrek asko laguntzen da, bai. No, de hecho, ahora txaldean daukat irakuirle. Ez que nago, Bai. queer irakurketa talde batean. No, irakurketa taldean bazaude. Nabil galdetzen, irakurtzen egingo dezun. dut update bat. Total. Vale. Egingo dut update bat. Vale. Gaur dugu urtarrileko bilera. Bilera bat egiten da hilabetean. Irailetik urtarrilera, zenbat egon dira. Iraila, urria ez egin. Urria, azaroa, abendua eta urtarrila. Joan naiz batera. Vale. Eta ez duen liburua irakurri. Hau da, apuntatzen naiz gimnasiora eta literal, ez? Pa irme a la ducha. Fatal. Baina ez tenuki datorren gimnasioan dutxatzea, Por el cruising. Nik nabaritzut gero Vale. fakturan. Ah, Bai. niri eske ematen dit nazka. Ja. Zeba. Naiz oso partikularra dutxarekin, nahi dut egon 50 minutu isilean. Ba, ur eske beroan hor egon erdian. zaitezke ez, hor ez duzu ordaintzen. Baina dau jende ondo. Ja. Baina Eta dago- dutxa individualetan dago, sartzen como banaiz itxita. uste dut jendeak usteko dauela nabiela cruising Total. egiten. Ah, baina eske burlatako igerelukoan ia denak dira itxitak. Osa, mundu guztia doa itxietara. Orduan. Bueno, Baina gero irten behar naiz eta hau hor gimnasio erdian. Nahi dut egon nire etxea. Gimnasio erdian ez zaude. Aldagelan, joaten zara aldagela pribatu batera. Itz egin genuen queer haurtzaroen inguruan duela asko. Aldagelak dira entorno hostil bat. niretzat, Total. bale? Bai, bada, bai, Bada. dutzak unisex, mesedez. Total. Behin sartu nintzen Ni konturatu banaiz, gabe osea, emakumeen aldagela. ulertzen dut, Eta, lotxa perfecto. bat. nik ulertzen dut zein den puntua, no? Pues de emakumeen aldetik, baino, bere, izan barko genetizket dutxak eta fuera, eta kendu biluztasunari diogun tabua. Dutxa hau, eta, individual. Osea, mierda puta hau. Me encanta el Ze gainera, nudismo. Gero gertatzen zait, gertatzen zait, que ni naiz komuna woman, eta igual nago aldagelan, eta ikusten dut nola sartzen den tipo bat, eta konfunditzen den. Eta ikusten hau, eta se queda en shock, en plan, konfunditu Ja. naiz, tan en plan, what you see isn't always the truth. Baina bai, bueno, itzeko duguan Orduan, periburuz. nudismoa guztoko dukatzen? Bai. Egon zara inoiz ondartzen nudista? Bai, gainera badekot Bai. hemen Euskal Herrian nire ondartza de confianza, da nire dantza jaburan, nire ondartza pribatua. Ai, ama, Bai. aipatu mesedez dagoen gure Ez entzule dut guztiak esango joateko ez zu dut esango ikustera. nun nagoen. Ze gainera, hasi zan jendea sartzen beldurra, rollo, ane, baina, bueno, personaje publiko, te quiero decir, Susara, pertsonaia publikoa, ateratzen botzu argazki bat, zer igoko dute zaretara, no sé qué, yo, me la pela, tengo coño, y tú también. O sea, Es que a tal ver, cual. ez, eta bai. Egia da bakarri guazela, señoras, eta ni. Pues Bueno, ya ni está. otra señora, Hori da, baina, señora. bai, Bakarrik. total. Ala, que fuerte, que guai, nirez inoiz egon. Bai egon naiz ondartzan biluzik. Aha. Rollo, uretan biluzik, boa. Qué Es que libertad. me encanta, Ya. me encanta. Bai. Niri Da ez. como sensation bat, que, me encanta. Ni naiz kontrol freak. Ez dut nahi. Ez. Nahi dut kontrola izan. Ni zara joan guazen noiz bait. Que ez dut nahi, nabil esaten ez dudala Gonbidatuko nahi. dut zuen. Baina, hola, Nabil, experimentación. ez dudala nahi, zergatik hasi zarete esaten joateko. Pues experimentatzeko, Etorri zu probatzeko. nirekin Bai. al Nacional de Magic de Cáceres? Banoa? Ez dut nahi. Igor- Etorriko Kontagiatzen zinean. Igor, zegoen zara, playa nudista batean? Ikusten zergatik ez den Igor. joan behar. Segero jendia zen da oiuka. No, que es broma. Orduan dantzaria zara. Bai. Bai. Zergaitik, noiztik. A ver, hori. Ba, ni txikitan izena egin dutena denetik. Saskibaloia, eskalada, antzerkia, pintura, dana. Eta dantzakin izen zan, bale, hau bai. Ume horietako bat Wow. zeukala en plan 6 ez da eskolare. Bai, baina nik nahi nabalako, Claro. Ah, bale, Nire bale. gurasoak Malen altura deskantzau. bezala. Eta nik gustatzen jatan dana musika, antzerkia, dana. Eta dantzakin izen zan, como, Zeinen irrika ikastearren. hau bai, Eta hau ze bai. dantzarekin hasi zinen. Ba, hasi nintzen deitzen zan dantza modernoa, Ah, bai. dala ba hoi Bai. nintzen da komerzial dance, tal, Bai. eta me encantó. Osea, urte baten ninaban, ba, tipiko astean ordu bat, eta esan Bai. naban, bale, urrengo urtean, kendukona beste dana, eta hasiko naia dantzakin full. Bale, Wow. dantza somatu zinun ondo ematen zitzaizula. Pintura eta beste guztiak ondo ematen zitzaizun bai. Ai, ez aminaban baietz, berke. Mozart. Total, bai, dena ondo, ez. Bai, baina kirolak orokorrean ondo, eta gero arteakin lotutako dana, eske me encanta. Eta nik uste pertsona dut, fisiko bat zara. Bai, bai, Zure bai. gorputzarekin konexio sakon Bai. bat daukatzu nik ez. eta tira. artistikoa. Niri bai. batzutan aztu egiten zait gorputz bat dauko. Ez que gero bereta, como, adibidez, dantza egitea, edo margotzea, edo,
askotan ere, como jartzen diozun jarrera, maske gero teknikoki hobe edo kerrago dagoen. Guatemala igual te peor. Osea, askotan igual ez duzu kriston teknika marrasteko, baina baduzu como zure nortasuna, zure estiloa, zure gauza, eta sortzen dituzu gauza guai. Gauza kreatibotan baliteke baino, saiatu naiz noiz bait dantzatzen, show baterako edo dana delako, en plan, bale, baino, inneik dantzen plan, jaja, ze divertigarri dantzatzen du gaizki, baina saiatu dantzatzen ongi, mugitu behar badet ekstremidade bat baino gehiago batera, nire garuna kiskali. Daniel, baina zu gauza bat, zu jartzen duzu. Sombras milaren publiko. Ez, alderantziz, zu jartzen duzu sombras chineskas. Divina Komedia dantzan, eta zu badakizu dela Divina Komedia. Eta eske hori da zerbait ona. Bale, horrekitzu dezu kumplido bat, eskerrik asko. Hau izan da nire autokompasioa. Nik uste tartean garrantzitsuena dela ukitzea pertsonalitatea. Eta obviamente gero lantzen da. Osea, nik ikusten dotaz nire dantzako lehenengoko bideoak, eta ez hain urrunekoak, bindala 2 urtetakoak, y digo, que mal bailo, que horror, odio verme, baina lantzen da. Bai, edozein, nola esaten da, edozein teknikatan, en plan, hobetu dezakezun edozein gauzatan, begiratu behar dezu atzera, pixka bat lotxarekin, porque beste lo estás estancada. Guztiz. Baina Montero. Ikusi behar da eren, hori, hobekuntza bat dagoela, hobetu duzula, orain beste medio batzu dituzula gauzako begiteko, edo baduzula jo kese teknika gehiago, edo ikasi dituzula gauza berriak eta, aplikatuko banu hau orain no sekeno, zerbait hobe egingo nuke, nizut hori garrantzitsua dela como artista baten guztiz. Eta experimentatzea eta iztea kreatibitatea, ateratzea, eta gero bai, niri gustatzen jata pizka bat, como lo abstracto bai. Igual pertsona batek egiten dau dantza bere erara, eta printzipioz esatezu, buaia kuadro, baina eske me gusta ese kuadro. Ez dakit. Hori oso polita da. Dekotz galdera bat igual pixkatz komprometitua. Badaukatu zeure burua artistatzat? Kostau ja eta pila bat hartzea holan, Osa, ni, igual noien 10 urte dantza egiten, dantzari moduan, soldata batekin, esaten duzula, vale, vivo de esto, te quiero decir. Eta esaten zoztien, zu, zer zara? Eta ni, bueno, emotaz dotaz dantza klase, dantzaria naz, baina gero ikusten dotaz, 10 urteko umeak Instagramen, bailarina, eta ni, kostabia eta pilo bat. Eta artista bebai, zezan, como, vale, dantzaria okei, baina gero dantza eta zaparte egiten dutaz beste 40.000 gauza, no pu parar. Beste bigarren kriba bat dau artistarena, zeren eta uste dut jende askok daukola dantza, como artearen inguruan dagoen zerbait bezala. En plan, artistek dituzte dantzariak. Eta da, como oso gauza tekniko-mekaniko bat, baina berez, 7 arteen sailkapen tradizionalean, badago dantza. Ja. Eta gero, ni ustez, moduren batean edo bestean deno gara artistak, ez? Gero jazure burua definitzen duzun dena perfecto. Nik esan dut jende asko ez dala artista, Baina bai, esan nahi dut. Bada jendea den artista, eta ez duena, ez dantza, ez abestirik, ez margotzen. Da artista, igual da, bera da artista bat, eta bera como personaje bat. Hori gertzen da en el aura, eta en la vibra. Bai, baina horregatik gaude zuta biok de alta en excentricos y caricatos y charlatanes. Bai, hori da. En plan da, bestelako guztiak. Bai, la otra edad, ez? Baina, bueno, niri kostatu jata, onartzen nire burua holan, ze gainera konparatzen nintzen asko, ja como exitoa zaukien pertsonekin, eta esatet, ai ama, ni dantzaria da, bai total, que vergüenza. Horren esartzen da, nire ustez, emakume eta disidenteoiz jartzen diguten como presio hori oso onak izateko, sabes? Porque da como que gizonak, izan daitezke mediokreak, eta zuk esan dezakezu gizon bat abeslaria dela, eta igual da como un cuadro, baina dena perfecto, porque kuadroak ere gomar dira. Baina gugan da como oso ongi egin bar dugu holtza batean egoteko, edo oso ongi egin bar dugu hau egiteko, porque da como que presio gehiago sentitzen dugu, eta jendak kritikatzen edo epaitzen du askoz gehiago guk egiten duguna, ez denez beste batzuk egiten duten. Orduan, gure kasuan mediokredadea, bueno, gutxineka ari gara lantzen, eta aldarrikatzen, en plan, mediokridade hori, baino da como que ez dugu onartzen, ez dugu usten gure buruari mediokre izaten, izan gara como oso onak, esateko, pues dantzaira naizela, edo travestia naizela, edo abestaria naizela, edo dena oso zilegi da zuek hori sentitzea. Es que se pasará, ¿no? Pues... No, gizon ez bitar bat naiz, bale, nabil dekonstruitzen. Nabil dekonstruitzen. Baina bai, egongo zinateke noizbait prest asumitzeko dantzari mediokre bat zarela? Ez. Claro, es que claro. Claro. Denok nahi dugu aldarrikatu mediokridadea, baina pa los demás, no te jode. Bai. Ja, ez, bai, nik bai ikuste dutaz igual nire lan batzuk, eta esatot, que horror. Baina egia da, hau bai goiz ikasi nabala edo onartu nabala, eta zan, bale, hasi binaia gauzak eiten, edo kanporatzen ez, nire etxean, me monte unos shows, izpila aurrean, tal, la Super Bowl de ANP. Claro, esatot, hau geratzen da niretzat, eta nik urot jendeak ikustea bebai. Orduan, noiz hasiko nahu erakusten, eta egun baten esan, bale, ja, ze, aztemane itxoiten, ni ikustera nire burua perfektua, ez da helduko. Orduan, bai,
esaten dut behitu. Zu hasi, erakutsi eta joango zara hobetzen, ze prozesu horretan ikasten da pila bat. Orduan hori bai. Eta gero nahi izan da momentua, porque no estez como... A ver, ez da azken urtetan egiten den zerbait, como duela asko egiten da, baina azken urtetan ikusten dut pila bat dantzarik egiten duzuela, como bideo batzuk, rollo videoklip bat, baina bai... TikTokak. Da como... Videodantzak. Nola? Hau ez nau familiarizatu da fenomeno. Pues igual da Instagramen bideo bat, abesti bat, eta koreografia bat, baina como ongi grabatuta, eta argiak, eta dena perfecto. Bai, ikusi ditut, bale, bai. Eta hau da bere produktu propioa, zehazkenean da saretan mugitzeko zerbait. Hori da, bai. Nik uste dekogula dantzariok komplejo pila bat beti gauzelako bigarren plano baten. Ze beti dau artista, abeslari adibidez, eta zu atzetik. Edo musikaletan beti dauz aktoreak, direla interpreteak, eta gero atzetik dantzariek el cuerpo de baile. Beti gaude atzean. Eta ez jaku hartzen, en serio, beti la última mierda. Orduan, esatezu, bale, bideo honetan izango naiz ni protagonista, nire dantza, nire koreografia, nire ideia, nire argiak, nire dana, superestrellas. Da como videoclip bat, non aurkezten dezuk superestatutako koreografia bat. Beti ematen zait, harrigarria, nola dantzariak zaudeten hain atzera bultzauta, zeren eta zarete super beharrezkoak. En plan, daude... Eskerrik asko. Hartu edozein ikuskizun eta kendu dantzariak. Da, jendiak egiten ditzuenean bideo honeik adibidez pertsona bati musika guztiak kentzen eta jartzen soinu honek dek eskutzen az zapatillas edo zuelo eta horako. Da, en plan, ezin zare egon dantzari bezala, eta dantzari gabe, eta dantzari askoren lana da artista mediokre hau, ez dago izanak esan beharrek Dua Lipa, bultzatzea beste artista guztien mailaraino. Dua Lipa baino lehen baude beste asko. Bai, baina hori da famatuena. Eta ez dut esan behar bi aldiz, Amaia Montero. Orduan, nola eraman daite... Nola onartu da hau sozialki? Ja, gu garelako supertonta, ze beti onartzen dugu dana. Ze ez dau lan asko, orduan esatezu, bale, edo zerren truk eingo dut. Eta gero, beti gara azkena, ze musikariek kobratzen dute superrondo, ez dakit, musikaretan aktorek, eta beti azkena. Hori da, la última mierda, benga, hau zuretzat, eta konformatzen zara. Ze esaten duzu, nire etxean egon beharrean, nau hemen, eta egiten dut hau, baina bueno, es lo que hay. Ja, gero ere, como que... Ni lo que hay ni leches, sindicato, revolución. Total. Baina, eske hemen ere sartzen da, eta nire ustez, asko aipatzen duat zerbait da, aldatu behar dugula como kultura kontsumitzeko modua, ez? Eta adibidez, jari gara, jarriko txosnak, baina igual zait txosnak, edo igual zait herriko jaiak, edo igual zait dena delakoa, ez? Espazioak. Baina, adibidez bezala jartzeko, pues jari gara gutxinaka txosnak aldatzen eta sartzen beste ahots batzuk, beste identitate batzuk, izateko dena como gizon, sor, rock egiten, o lo que sea, ez? Vale, nire hori falta zaidana da, programa kultural hori ere irekitzea. Ez izatea bakarrik kontzertuak. Ez izatea bakarrik como, ¿sabes? Como que falta zaite igual, pues, dantza ikuskizun bat. Yo que sé, bapatean poesia ikuskizun bat. Igual zait, baina, como... Gehiago, o sea, como gehiago, diversitate gehiago. Hau hitz egin genuen Osa Mujikarekin, eta ez da horrela deitzen, baina ez dut izan agoratzen. Jaiot. Eskerrik asko. Dantza ikuskizun batera joaten direla beste dantzariak, eta dantzarien familia eta lagunak. Baina ez da jendea joaten, en plan, tengo un baile este sábado. Bai, nik esan biot, egia da, dantzariak ez gareno besteok, ez? Euren a favor, digamos, o sea, zaila dala batzutan konektatzea dantzakin, ze, claro, zu gure zu transmititu, mezu bat, eta da zaila ulertzea ez, gorputzakin, ez dakit, zelan azaldeko con un wave, lo que te quiero contar. Orduan, zaila dala publiko konektatzea mezu batekin. Baina, hori alde batera itzita, ez da guapísimo. Hori esan behar natzuen, emon behar da aukera bat. Zu joan ikustera, hori adibez, jaiotzen ikuskizunak eta flipas. Osa, da, super guapo. Edo gero, artistekin bebai, esan duguna. Itzi artista bat bakarrik, edo dantzariekin. Eta el show, gero, ez dakidan ni dantzarian azelako, baina beti heltzen jata de, ikusi eta hau show, eta dantzariak, eske brutal, el show brutal. Guri gertatzeko gukera bate dantzariak, eta jende obsesionatzea gure dantzariekin. Ez que obsesionatzeko modukoak dira. Irantzurekin jende dago como flipada, biba. Bai, ez que ezin zarete egon... Osea, guk dara matzagu peluka eta orpegia pintauta eta bar, porque bestela no nos mira nadie. Inor. Ez que ezin dozu espero jendia begirazia. Se gainera batzutan, travestismoan egiten den zerbait, asko egiten den zerbait da, egitea dantzariekin koreografia berdina. Eta niri iruditzen zait tontakeri bat, ze ni ez naz dantzaria, haiek bai. Orduan egon binaz, esanatokian egiten haien berdina okerrago. Ez dakit ze planteamiento. Hori landu behar da. Baina ez da beharrezkoa, ze badauz bai artista principal batzuk, saiatzen direla hori egiten, eta da okerragoa. Ze, jazta, zuia deko zu el adorno, hori da, zuia, egin da, balio dutzu. Baina itzulita dantza showetara edo,
egia daren ustez hemen sartzen dela como pixkat klasismo puntu bat, porque adibidez, baleta, queda fascinantea, baleta da, historia bat kontatzea dantzaren bitartez. Eta como que jarri zaio pedestal hontan, que merezi duz duzan ez, baina como que baletaren bitartez igual bai, baina igual beste dantza batzuen bitartez edo egiten denean, como que jendeak ez dira beste interesa jartzen, eta ustez hor dago como klasismo puntu bat de el ballet, ¿por qué no? Bai, porque sare fan behar zure emaztearekin en Albardio Salamanca ikustera funky. Adibidez, hori zergatik ez, no? Baleta bai, baina ikustera ez. Ja, money atzetik eta jendea. Ja, egongo da hor gauza bat. Galdetu nahi dizut, oin epatu dela funky, zuk txikitan imaginatzen dut ikusi izan dituzula fama bailarupa dantzu. Obvio, ni obsessed famarekin. Que fuerte. Ikastolatik bueltan, merienda jaten hor. Amamos. Ni horitzen naiz, nire laguna Ainhoa eta biok joaten ginera igeriketara 10 minutu beranduago sartzen ginen, porque ez en plan, bukatu fama eta ateratzen ginen etxetik. Baina bukatu arte era como, estaztu que me voy. Bai. Pasatu jata baitu oindala hile bat, egona egiten dantza con Vicky Gómez. Pa una serie leyenda, benetan. Bai. Ez dakit norden. Bakadiakit norden Rafa Mendez. Bada fama bailar irabazi zuena. La coreógrafa de OT. OT dago. Hori da Lady Gagaren edizioa? Ez, Lady Gaga izan zen bigarren uste dut. Hori da, bai. Hau lehena, bai. Que fuerte. Ez que egon zan momentu bat non kulturaren puntan bazegoen dantza. Ze mundu osoa zegoen ikusten fama eta dago gauzak. Ja. Izan zen post-OT, gainera. Eta zegoen como ritualismo oso hau, mistizismo oso hau de... ikusi da edo, jo que se, Rafa Mendez famatua egin zan. Eta Rafa Mendez da pertsona bat completamente desquiciada. Baina, pues bere talentua eukiko zeban. Ikusten dezu zeure burua dantza irakasle bezala en plan profesionalki luzetara? Bai, azkenean da nik esan aban, baleingot nire hobbitik, nire bizitza, ze egon beharrean ofizina baten 8 ordu ordenagailu baten aurrean, eske ez dut balio 0 orduan bai, arratsaletan nire lana da dantza klaseak emotea, eta bai, gero nina super komodona, esaten dut, klaro, 50 urtekin egongo ni hor, venga, gora, bera, bai, igual ez. Pilates, solako bai, badekote titulo horrek danak, badekotaz de monitore pilates, badekotaz hor gordeta por si acaso ya aterata pa un futuro. Baina, bueno. Zora garri, inbizu Jennifer Lopez bezala eta aseguratu zure belaunak, eta horrekin ja egin da. Hori da, bai. Eta zu dantzaren inguruan egiten duzu, pues, zure bideo propioak, zure koreografiak, zure dena. Dantza irakasla ere bazara. Baita ere egiten diezu koreografia euskal artista eta artista askori, adibidez, Kainakae, Marceta, Isa Sakara, eta bar. Eta honen inguruan. Kontratazio gehiago md@nepe.acedo. Igor, jarri hor. Homosexual. Eta zein esango zenuke dena zure alderdi gogokona, dantzarek inguruan? Izatea dantza irakasle koreografa edo nire bideoak egitea? Egia da, gehien esplotatzen duten arroio dantza maksimora, en plan, a otro nivel da, nire koreografia propioak eta edo dantza klaseak emotea, beste dantzari profesionalei. Ze hor aldozu eraman, hori, maksimo nivel. Hori gustatzen jata pila bat. Hori, dantza bideoak eitea, baina ikasleekin beharrean, dantzari profesionalekin, hori gustatzen jata pilo bat. Baina jartzea zerotik, dantza inez dauen norbaitekin, eta irakustea eta ikustea prozesu hori, me encanta. Pertsona inepto batetik zerbait ateratzea. Guztiz. Aitz batetik, eskultura batetik. Naiz da izen superra ritmiko, benetan, ikusiote zela, kontratatzen bazaitut egiteko zerbait? Total, pertsona asko, ez datuzula, ama, eskuma, eskerra, osea, barrio sesamo, 1, 2, 3. Bai, hor gaude. Eta, osea, igual, benetan, bien saiokin, lortzen dabe koordinazioa pizkoa lantzea, ateratzea bakoitzak bere pertsonalidadea eta potenziala, eta benetan, asko esaten dut, baina, da lana. Eita, ensaio pizkat, bebai aukitzea, irakasle bat, jakitean zetekla jo. Eta... hori da pixka bat irakaskuntzaren plazerra orokorrean, bai dantza edo bai matematika, en plan, ez dagoen toki batetik zerbait ateratzea. Hor badau magia asko, baina bai da oso drenantea, ez? Bai, ez que dauz batzuk, cariño, a ver, cariño, zuk ez egin dantza, listo. Hori da, ni uste dut kategoria hortan nagoela, baina, bueno, ez gara izan behar guzti askotan igual beharrezkoa da, ez? Osa, pues, no sé, ikusten bada norbait ez duela balio, como que gaude bizitza, balio, ez dakien, no? Baina igual, en plan,
Bai. Jo que sé, eske beti da como txalotzea jendeak egiten duenak, eta txalotu behar da, baina bestalera igual behar da. Nik hau esaten dut profesionalki. Bai, hori. Gero ja hobi moduan. Hori da, bai. Bai, nahi dozuna. Gure basu ostegun atzaldiak pasa dantzatzen nirekin, pues ondo pasako dugu. Hori da. Oin bai, Madison Square Garden no vas a llenar. Claro, hori da. Hori bere iztu behar da, ze Bai. hori da, oin jadana, helburu batekin, edo izan barnaz onena, tengo que destacar, eta ez, oza, zukaldo zuen dantza, hori azte azkenetan ordutxo bat, desestresatzeko, eta burua izteko beste, hori, arazo guztiak atzean, eta listo. Eta bada artearen alderdi pixka bat itxusi bat dela, en plan, aptitude natural batzuk izan behar dituzu. Ezin zare izan abeslaria ahotsa gabe. Ja. Badakitzu, orduan. Ez dakiz zer esan, Dago- dena landu daiteke danele. Aurkitu dezakezu modu bat, non zure aptitude falta bihurtu erakargarri. Adibidez, jo que se, trapero guzti honek kantan mal, aposta. Badakitzu, bainoz... Bai. Ja es una vuelta, badakitzu, ja ez da gauzak egitea. Nire ustez dena egin daiteke moduren batean edo bertzea, baina da Hori ikusteazuk polita, ere zer egin dezakezun. Rollo, ni orai hasiko banintza Basketbol. baletan, Vale. pues igual zerbait egin dezaket edo ez edo lo que sea, baina como que ya argi daukat, ni naizela iritsiko izatera orain. Ballet dantzari dantzari honena, porque famatua, como que ezaguna realitate dena. bat, no? En plan, es que badakit noraino iritsi naiteken edo noraino ez, ze adina daukadan, ze denbora daukadan Bai. eskintzeko, como gauza asko, ez? Pixkat, self-awareness hori izan behar da, en plan de, vale, en plan, zer egin dezakegu honekin ez? Hori Bai. da, bai, guztiakin alda landu. Ezin dana landu da zure barruko argia. Ja. Hori da super garrantzitsua. Ze dauz batzuk, ni izango naiz, eta, a ber, amore, Ja. ba ez. Eta Bai. jarrera, nire ze badago erdia. jeta oso ongi dantzaten duena, baina ez duena deus transmititzen da, como, vale, pues, bai, egin Hori duzuena, da. bueno, musikarekin perfecto eta no seke, baina como que ez duzu zer transmititzen. Ez dakatzu harimari. Beste batzuk Hori da, da. como que igual, ez da imperfecto, baina como que de repente, claro, aurpegiak eta no seke, y te vuelves loca. Gorputza dana landu alda. Ba, hori, igual, elastizidade, hasta zer. Hori da lantzea. Egia da, pertsona batzuk daukiela errestasun gehiago beste batzuk baino, ze hori da genetika, Bai. baina hori da, barrukoa Bai. hori ezin da landu, Nor Daukot, izaten zuen del brillo de los ojos? ez opera, Lola Flores. Lola Flores. Daukot, azkenengo galdera tekniko bat, gabitzen ben firinfaran konelartu la teknika, baina oso denbora goiez, eta gero nahi dut zartu beste toki eski batzutan. baitu, Aha. Vale, Hogeita vale. babila, oh my god, venga. Eta gero ditu gauza, baina daukot azkenengo galdera tekniko bat. Daude normalean dantzari gintzan bi pentsamendu korronte. Bata da dantzari estoiko, ballet, espresion, neutra, atzean, geldi, erritmoa, sare musikaren tresna bat. Eta bestia da Britney Spearsen dantzariak diela maricones aceitaos, Amamos. eta haien helburua da publikoa erakartzea, orduan izan behar die alik eta espresiboen eta guapuen eta tal. Zein uste dozu dela zuzenena? Uste dozu dantzari bezala izan behar zela tresna bat edo protagonismoaren bila egon? Biak dauz ondo, azkenengo gauzo dituta ez robotak izatera, baina bai, egon barzara zabalik, esatera, albinaren show batean agertzeko, izan barzara igual super espresiba, divertida, Vale. tal, eta igual de repente bazara, ez dakit, beste baten dantzaria, eta esaten dutzu, ez, nahi dut danak izatea, hori, espresion neutra, mogimentuak super garbiak, danak batera, orduan, Vale, zuk osea, da jakin behar dozu, kontestuala, bai. hori da, dantzari moduan jakin behar dozu, nun mugitu. Gero izan alzarela zu beti, eta dauz, oin koreografo batzuk esaten dutela, ez, nahi dotzut zuri, zarelako horrela, eta izan barzara zu, baina gehienetan, hori, da papel bat aktore bezala. Dantza honetan tokatzen zaizu zer lamaz putala izan. Bai, eso. Bai, bai. Puta, la vas torra, la vas Bai. guarra, nasty, no sé qué, eta izan barzara, pues, una guarrona. Eta ez, beste baten izan Vale. barzara super korrekta, beauty, linda, ez dakit, orduan hor da, ja, Vale. lanak eskatzen dutzu. Claro. Eta orain Nire ustetan puta eta zait- guarra ipatu Itxoin, ozean. nire ustetan dantzarek protagonismo bat dutenean, porque ibez, esko nintzen Lady Gagaren kontzertuan, Oh, eta eske, bere Guau. dantzariak dira eske showaren parte, eta ez rollo Total. dantzariak, eske dira Dana. showa, osea, eske Bai. de hecho momentu batzuetan como que Lady Gaga joaten da, eta gitzen dira haiek como showarekin jarraitzen, como historiarekin jarraitzen, eta dira fascinanteak. Oh. Eta aurpegiak eta dena eta jarrera eta buah, Total. fascinante, fascinante. Zer moduz da beste pertsona batentzat koreografiatzea? Depende, lehen esan dut lana da, labe bai ez, orduan, bueno, batzutan, dices, igual ez da gehien gustatzen jatana pertsona honen koreografa izatea, baina let's fucking Ja. go. Egingo dugu podcast Eta noiz bait- sensazionalista. Eta noiz bait eskatzen, ui, que Felipe, eskatzen dizute rollo, zerbait kezu en plan, igual no, no. Bai, niri pasatzen jata askotan, pertsonek daukiela ja euren ideia buruan, eta esaten dozti, bale, nahi dotein hau, alda, eta nik, dana alda, Ja, claro. orain, que sea un mierdón, Ja. bai,
Orduan, Ja, claro, ja. jendak batzutan itzi behar da, como, darse consejo, azkenean basatoz, ni gana, gustatzen baiatzulako nik egiten dotena, ez aldatu dena, ez, Ja. ez dakit. Ni gero, hori moldatzen naz, baina, batzutan bai da... Hori gertatzen askotan, ikusi dut, adibidez, eske horretu hori gura josketarekin eta da jendea, no, eski nire dut hau egin horrela, eta como, Bai. no, eski horrela ez dago ongi, jo, eski nire dut horrela, es Ja. como, entonces, ¿para qué me preguntas? Baina Como eske que gero- da como, que no va a salir bien así. Baina gero batzutan, eske azkenean artistak garen enean batzutan enkarguak egiten ditugu, eta enkarguak guretzat direnean, bai ulertzen dugu gure behar partikulata edo, nire ilapaintzaileak ez zuen nahi hau egitea. Porque hau Hori da. gaizki dago, baina nik esan nuen, no, baina nik gaizki nahi dut, orduan jazta. Eta batzutan, sukaldaria bazara, eta daukozu kliente bat nahi ditxuna jan makarroiak con ketchup, y después, oie, kliente, Bai, gure hori da, zuk egin hori behar nahi da. badozu, bale, baina Egin behar etzen da. badoztezu zure nire iritzia, Bai. esango zut egia beti. Claro. Hau nire ogibidea denean eta ogirantz bidea egiten ari nahi zenean, egingo dez baino bestela, ni de koña. Eta, Pasako gara beste alderdi batzuetan. ni nahi nauen, bueno, bai, ja galdetu diozu, en plan, nork egiten du dantza txarto, esan? Jende asko, jende Esan izanak, asko, esan izanak, mesedez? Ez que hemen jendea dago Bai? oso rigido, benetan, Ja. Uste Klase dezu batzuk, badagoela tema eh, kulturala unon euskaldunok ez dugu ondo mugitzen gorputza? Ez, nik uste dala lantza eta lotza kentzea. Ze hemen Oh. egia da, jende asko egiten dagoela dantza ondo, baina ez dago esplotatzen. Ja. Eta beti dauz hor pizka bat rigido ez, baina bai. Nabaritzen duzu igual... Gizon gehiena, Hoi, Samarron. baitu Euskal Herrian gauzela eta artista pilo bat dauzela, nik uste dut, gongo zala postu fuerte bat, de repente, Inigo ETS-koa, Tom Bulego, Zetak Peio, a ver, Raúl un Alejandro poquito de bezala, de movimiento. repente. Euren estilora, claro, ez dut Bai. esaten de repente izetea hemen. Bachata, baina. Bai. Claro, baina, claro, oin adibidez ETS katerau batxata bat, egin batxata, egin batxata. pizka bat, Egin bai. batxata Romeo Santos. Adibidez. Bai, Jesus un par Lema. de klasecitas eta gero ja Hori da. koreografia. Eta bai, ez dantza, baina kontzientzia korporal, osea, zauz, estenatoki Bai. baten gainean, ez Ba. dakizu, demora guztian, alde batetik bestera, bueno, pues erabili pizka zentroa, gero joan beste alde batera, osea, adibidez koreografak ez dugu egiten bakarrik dantza sortu, osea, da, estenatokia zelan erabili, Claro. Bai. zure gorputzan, ez? Ba, igual, beso bat altzatzea, baina zelan altzatzen duzun beso hori, Ja. intentzioa, orduan, hor, Eta Deitu be, bai. formazioak eta posizioak, Hori en plan, da. asko egiten da formazioekin, no? En plan, batan, pues, igual dantzari hemen eta ateratzen dira bost dantzari ona, baina gero, no seke, eta horreiak Bai. como kontatzen du zerbait. Bai, niri asko flipau zidan egin ginuenean posizioen asuntua. Osea, en plan, jakin behar dut esenatokiaren ze aldetan nagon momentu horretan zen iblan, Claro. otzatare, bai. más trabajo. Baina, Ba, eske beharrezkoa da, porque hori gero holtzari ikusten dena da hori, posizioak. Osea, bai, kontzientzia eszenarial. Hori da. Hitz egin dugu dantzaren inguruan, teknikaren inguruan, zure talentu sorta galantaren Yes. inguruan, ane pedazo de artista zoragarri bat zara, nola eta zergatik amaitu duzu Kalaxkan? Beitu, hor deitu zoztien direktamente casting bat egiteko. Bai. Eta esan zuten, hau da programa bat egoteko aurkezle bezala, tal, muy salserito, eta esan otzien, bueno, nik egiten dozaretan edukia, baina aurkezle bezala, ez duten, egia da gaztean dekotela nire sekzioa bebai, ze, egia da helduzala punto bat dantzakin esan dotena. Gure kontau gauzak eta dantzakin, gorputzakin ezin dut, como te cuento. Ja, Orduan, bai. esanan, pues bueno, baina esan utzien, ez dut ikusten nire burua hor. Esan utzien, benetan etorri egin castinga, eta esan utzien, a ber, baina ingo dut castinga, en plan, aha, noa edo ez noa, benetan etorri castingera, eta esan utzien, vale, joan nintzen, eta Qué hartu buena, en plan, zoztien. baino ingo dut castinga, Claro. porque egiten badet mugitu behar naiz. Ez, eta Orduan, ingo dut, gainera izan zan vale. fuerta, ze casting egunean joan nintzen, eta ikusi nahan una kola, neska pila bat, tal, Benetan. eta nik, ai, ama, me anti-mau, ze, claro, ni ja pentsatzen de, venga, pues egin castinga ikusi bardotzuelako pizka bat zuzenean, baina, estás dentro. Bai. Eta de repente gioia pasatzen da, joe, lakete da la replika, esaten, joe, nau ja gidoia honetaz pasatu dira hemendik ja 50 neska, tani, ke? Baina bueno, gero hartu zoztien, eta posik, Hombre, on the other hand, 50 neska horiek bai timauzitxu ez pizka bat. agian bai. Pizka bat timauta bai Baina, que zauden. fuertes nekin nik, hola, kalaska egiteko, en plan, un casting, Bai, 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 Casting eta konkiserako be, inbehar Zaude- zenuen castinga, ere. Bai, bai, bai. Konkiz ez nau familiarizatuta, baino Kalaxkan zaude hain Egon ondo zarete jarrita. biok, Hain ondo jarrita zaude. Zare, hain zoragarri zare, como Lucrecia de los Lunes. Cruela de Bilbe, bai, pizka bate. Total. Banekien. Zer modu registro hori da. aldaketa hori? Eh, Como que baten, karo, aurrentzako edo gazteentzako La programa más bat da. puta del escena. Ja, bai, niri pasatzen jata dala, aurrei zuzenduta, baina hasieran esan zozkoen zala nerabei zuzenduta. Ja, ja. Orduan gu jarraitzen dugu nerabeentzako aiten, eta egiten dugu berba denetarik, oza, de suicidio, de LGTBIQ+, de, oza, bullying, oza, danetik, eta esaten Bai. dut.
osea, gero kaletik igual dator ume bat literal 6 urtekin, ai, ikusten dut Kalaska. Eta yo hablando de coños, o sea, en plan como, baina Oye, bueno. neska, pues ya está. Bai. Ume horrein Pasatzen. erdixak badauko koño bat. Hori da. Orduan ja ez da. Hori da, hitz Bai. egin behar da. Bai. Es que hitz egin behar da, es como que, osea, berriz ere, eta guaidaren ustez hori ez, como que aurrentzako programat ez infantilizatzea hasta cierto punto, ¿no? Igual ez dugu hitz egingo, Suicide Season. yo que sé, ¿no? Baino bestela zergatik ez, no? Bai. Hitz egin hori Eta porque es oso que hay- gustora, osea, ze gaiak dira. zatozte gonbidatu superinteresgarriak, eta niretzako da aukera bat hori, zuekin egiteko berba, ezagutzeko gehiago, eta naizta egon batzutan mugatuta, gero ikusten dena, ze da superraskarra eta edizioa Ja, dira literal bai. 15 minutu, baina gu egoten gara hor, ordu eta Ordu eta piku. piko, nik Bai, flipatu bai. nuen horrekin, porque ginen ordu eta piko grabatzen eta Ja, ves. karizketa eta no seke, eta gero ikusi nuen eta zen en plan, 10 minutotan, Bai, ¿cómo? bai da, ¿Cómo? claro, clickbait, ja, umentzako, ja. retención, orduan, bai. Nik nahi du galdetu mini jolasen inguruan. Niri, Daniel Galdaera, on the record, Qué horror. Aneperen pentsamenduak ez dira nire Qué pentsamenduak. horror. Niri edozein planteamendutan, nasatu dute, bai, eta egin egingo dugu jolas bat, erortzen zaitarima lurrera. Ja. A ver, pues batzutan divertigarria da. Esan behar da. Esan bat. Da para el reel, o sea, da... Hori bai ulertzen Tal da. cual. Eta horregatik galdetzen dizugu, aberkien baila mal, aberkien todo esto, zerrilak egin behar dira. Baino, ui jolasak. Zein egin dezute gehiago, zen jolastu neban, ura Hori ez dugu egin gehiago imaginau, Bai. Te tocó el malo. Konfesatu neike gauza bat esklusiban, Por supuesto. botan izun ura gainetik aposta. Hombre, el show. Claro. Bai, nik badakit. Ez que, dekeneukan ahoa urez beteta eta ez zan barrarik egin behar, eta hanek esan zuen behin da berdiro, mesedes ez busti, ez dut busti nahi, ez dut nire burua Bai. busti nahi, eta nik busti behar. Claro, bai, ez, baina nik esan nuen ez guzti jakinda buztiko zenidala. Vale, Bai, vale, hau da orduan el egon zan show. elkartizita tazito bat gure artean. Bai, Hau da, bai, esaten hau nuen, badakigu. es que Hau da ez show badut- business, dena osea, gezurra. Kamara pizten denean da como a todo, o sea, Bai, show. eneko eta biok ez dugu elkaritze egin la urtetan, baina kameran Total. aurrean bai egiten dugu. Asuntua da, gelditzen zaretela reel gabe, si yo no mojo a la presentadora. Claro. Claro. Eta gelditzen da klip bat, que justamente da como, ai, jolasbete ingo dugu, eta no pasa nada. Hori da! Orduan da como, zerbait gertatu behar Claro, da, zerbait super divertigarria visual. egon behar da. Eta jolasak egitare hitz egiten. Nire izan zen en plan, naiz horitzen orai, zer jaten genuen, como, Madalena bat, ez dakize, ze que txarra. malo. Bai, izan Madalena bat niri tokatu jatan aginetako pastakin, Ai, Eta baina nire ez zergatik. dukan, Ez que jolas guztiak die torturatzea Baratxuria Claro. edo alioli, naiz horitzen, oso txarra, bai, benetan. Bueno, muy turroia, ez? Ali. Hombre, baina Madalena batean, ez? Bueno. Barikon, osea, Ez, fatal. Eta jolasen inguruan hitz eginez. zer? Egingo ditugu. Ah, ja! Ez dakit, Ja. zer denbora daukagu. Garamatzan, hogetama. Esan Berrogeita nahi dut. hiru, ja. Claro. Vale, pues itxoin repaso general. Bai, zerbait promozionatu nahi duzu? TikTok, zure TikTok ez da oso aktiba. Bai, haciendo la Ane mamarratxa, Petestin. bai, denetik. Me Horra iten dut encanta. daitezke lo que me da la gana. Non aurkitu básicamente. dezake entzulegoak zure eduki maitagarria? Arroba, bueno, zelan esaten da arroba. Abildua. euskal. Hori, abildua, anepe.acedo, hor TikTok, en Instagram, en YouTube, denetik. Eta, laizterraterako dut, induguna berba dantza bideo bat, oso potente guzteuko jatzue. Noiz, nik esate, badakitzu data? Otsaio bukaeran. Espoileatu Bai. dezakegu zerbait, abesti artista, Badira, koreografia sortzi estiloa. dantzari, Oh my protagonistak God. gara, sortzi dantzarik, eta Juan Nazpizka bat al estilo contemporáneo. Ai, Zenina ama. super camaleónica, Wow. te hago de todo. Hills ere, que tio. Nik Bai. hemendik deialdi bat Iruñako udaletxearentzat. Ekarri bar duguan, epeazedo noizbait Hills kurso bat egitera, porque nik claro. hori nahi dut, baina beti dira oso urruti. Orduan, ekarri barko dugu, Antolatuko dugu. un aurrekontu, un todo perfecto, Bai. Begira. eta egiten dugu hemen. Perfecto. Ba, hau izan da gure anepe.acedori elkadezeta ez galdu bere eduki zoragarria sareetan eta bere dantza kontemporaneo berria. Eta orain jolastuko dugu Eta jolastuko. orain ingo dugu Flop Kulturako testa, zu gure fanazaren enjaina izautu Paniko. dituzu kategoria guztiak, baino ikusiko dugu ea zer erantzuten diguztun. Dekot Flop beldurra Kulturako. momentu Hementxe honi. hau. Horretarako Ez egiten naz dugu. etorri oinarte, ez erantzuteko galdera hauek. Ojalá. Ez que, demora dara magu, Bai. ane petortzeko, porque es que, gara, ditugunas agendas, Claro. Qué barbaridad. Dausaria ez badut asmatzen bat bez? Rollo, fallo todas. Bai, kakahuete bat. Venga. Bai. Baina hemen ez duzu faiatzen, hemen da zure Hau da. guztuen inguna hitz egiten. Bai, Vale, hau vale, da, pentsa desde la testa, urrengoa. ez ez urrengoa gero. bestea. Ok. Venga, jarri musikaren bat edo, ez? Pues vale, neska, ez dakit. Ze musika? Testan ez dugu jartzen musika, ez? Nik uste baietze. Bale, bajarriko dut, hau. Guazen. Let's Vale. go. Erreferente bat.
Natalia Palomares deitzen da, aldozo bilatu zaretan, @natotonel. Dago orain dantza egiten Shakirarekin. Oh eta da my dantzari God. bat brutal. Vale. Pop kulturako momentu bat. Alex Ardui bilustu zanean estenatokian ezan alda. Bai. Ez que dekot momentu hori, grabauta, Wow. ez nigo nintzen hor pertsonan ikusten. Benetan? Claro, trauma infantil. Total. Dituen igual 14 urte edo eta trauma. Bueno, en fin, bai. Oh my god. Ez que rik asko gurekin parteak atzetek. Ez que hori egin behar da ondartzetan. Ez, bueno. Bai. Pelikula bat. Alicia en el País de las Maravillas, live Bartonera? action, baina bigarrena. Dala, Alicia a través del espejo. Jendak ez dauela ezagutzen hainbeste, eta da fantasia. Nik ez dut ikusi. Benetan, bai ikusi. Vale. Fantasia. Vale. Ze konferentu ba, bale ikusiko dut. Disko bat. Beitu, azken aldian egona obses con Papota de Catriel y Paco Amoroso. Ba oso ongi. Ez dakit norden bat, Ez, bertze. bai ikusi behar duzu bideoklipa be bai. Vale. Bidaleko txuet benetan, Papota. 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 Os va a encantar. Perfecto. Papota jo. Horixe da. Telesail bat. Harry Papota. Dudabarik Paquita Salas. Bueno, iconic. Iconic. Gorrotatzen duzu norbait. Beitu, hau pentsagoz ezaut, claro. Gorrotatzen duten pertsonak, en plural, ezin ditut izenak esan, ze dira lana ematen doztienak. Claro, posibles clientes. Orduan ja esan dezu, oza, que jakingo dabe, así que esan izan. Zuek imaginatzeko, señoros de 150 años, arloburuak, goian dauden guztiak. Bai, izenik ez duten. Bai, jende beti dira honek, gizonak bai. eta dituzte 200 urte. Alright. Barkatu. Norekin egingo zenuke kolaborazio bat? Nik uste dut deko guzela estilo oso desberdinak, baina osa mujikakin, jaiotzekin, guztauko jatan derrepende, sartu koktel batean egin mix, eta berzaterako, nik uste oso zer berritzailea gutxienez. Gainera la Nasketa fusion, gaitik, la horregaitik. fusion dago oso moda, niri me Bai. encantaba. Bai. Niri me encantaba fama dituzten, no sé qué fusion, eta como, jazz fusion. Exotic. Comida fusión. Me encanta. Mexican Norekin ez zenuke egingo kolaboraziorik. Norekin ez. Ai, hau astu jata pentsatzea. Norekin ez. Alex Ardoideken berriro. Ezaten badozta, aldo ez da zuera kutsi dantzan, esango nintzen, ez, imposible. Caso perdido. Ez seguro horretan ez ditut. Claro, egingo da. Bueno, bera dauka bere pertsonalitatea, hori Bai. esan behar da, baina bueno. Badauka, noski. Norekin egingo zenuke borroka la velada del año? Aitzibergrados eta Malen Altuna. Biekin! Bai, izan alba da, hasiko naiz lehenengo Malenekin, ze Vale. lefundo, fijo. Eta gero jarraian Aitziberratzetik, eta bebai, fijo. Bai. Biak batera, 2 en 1. Hola, hau ez duen espero, dos A tomar por culo, un 2 pan. Alright. Aitziber kontra Anepe, Malen kontra Acedo. No lo había pillado. Ja, notau zaitxut oso geldi, Tardau pizka banik. nor da Acedo? Berdin da. Bai. Bukatzeko zer reality show irabaztiko zenuke? Nik uste hemen esan beharko nagoela fama bailar, baina ez dut uste irabaziko nabieni, ze Aha. dau jende dantzari oso onak, orduan Bai. ez, baina de repente un Masterchef, ojo, Sukaldaria zara? Osa, te gusta? pizka bat. Bai, Bai, ez nire ama sukaldaria da oso ona eta vale. bai hor. Nepo baby. Pizka bat. Vale, Masterchef, me encantaría. Bai. Wow, Me eta hau encantaría si izan gusta da. Masterchefen. Hau izan da gure testa. Ole! Egia dere gazatu zen nuela, fama bailarren, Bai. bazaunen da oso dantzari ona. Bazauden beste kuadro bat. Bai. Hombre, horretarako jaten zara, bai. Kuadro. Bai. Edo bailando con las estrellas, Bai. hemen inberko zanez, bai. Ani Gartiburukin, de Aino repente, Arteta. oan, Tio, nerea me- bikoteak. Nera Hola, metxada, EITB-en egitea, rollo tu cara me suena. Ai, bai, Buah, me bai. encantaría, tu cara me suena. Total. Zu zaude prest ikusteko Inigo Txazarreta ETS egiten de Albina Stardust? Bai. Brutal. Ba, eski Odo nire de nik parte Shakira hartu. edo... Ah, bueno, hori. Eta ni egiba batan, jo que sé, Suerte que mis fechas son Ni izan naiz pequeñas. coach, zenik No. dantza ondo, baina bestea oso gaizki, eta hor, ahotsa belandu Ja, behar da. Ordan ja. ni naiz izen, como la coach de baile. Vale, Bai. me encantaría. Venga, me encantaría. EITB hartu ideia, Zure deitu. aurpegia sonatzen dit, ez dakit. Ez. Zura aurpegia ezagura egiten zait. Horixe da. Ez galdu, zure aurpegia ezaguna egiten zait. Zaez ETB-en. Vale, ekarri orai fitxitak. Tori fitxitak, eta orain testarekin, pasatuko Vale, dugu, Nepe, baino orain bai. Euskal Trivialen Kultura testa. Testa. Bueno, agur. Lehenengo testa da flop, eta bestea da kultura. Vale. Eta orain mesedez hartu karta bat, eta gogoratu akats bakoitzaren gaitik eman behar diguzula 50 euro. Vale.
Prest daude? Ez. Ezagutzen duzu dinamika, Berdin galderak da. dira, erantzunak, denak ongi egiten baituzu, sari bat izaguzu, denak gaizki bat baituzu, zigor bat izago duzu. Let's fucking go! Araban egon arren, zein konderri dago Burgosko administraziopean. Treviño, Amurrio, Lantarón. Hau erresa da. Uf, es que ez dakit bez, es que ni voy a quedar como una tonta, dame Nik ez lagundu. dakit zer den, zer da konderri, zer da Burgosko administraziopean. Esango dut, Ke? esatearren, Treviño. bai. Zuzena da! Wow. Ez da zute ikusi mapan dauela araban zulo bat. Pues hain badakitute. Begiratuko Erosiko dut zut hemen mapa bat, por San abertzi Valentin. batzen doztien. Zenbat langile hil ziren Gasteizen poliziak 1936ko martxoaren 3an bideratu zuen errepresioaren ondorioz. 5, 3 edo 6. Barkatu musikagatik. Ai, espero tiru. Ez, Oh. 5. Oh. Espero tiru, o sea, espero 0, Claro, baina, bueno, baina. izatea... Dentro aukeren barruan, no? Claro. Gutxienak. Gure doluminak. Zein izan da luzaroan Nafarroako karlisten egunkaria? A. Diario de Navarra. B. La Voz de Navarra. D. El Pensamiento Navarro. Ni idea, es que gainera Nafarroak zaudete marginaus. Bai. Ez dakit. Esan letra Igor a bat. lo tuyo, Esan letra bat. Irua. B, o sea, C. D. El Pensamiento Navarro. ¡Zuzena da! Es que txibatu didate. Igor, interveniruten dezun azkenengoa, Te amo. Ez dugu ekarri behar neska guapo gehiago podcastara. Norekin aritzen gara noka. Gizonekin... itxoin. Norekin aritzen gara noka. Gizasemeekin, emakumeekin edo herriko agintariekin. C. Ez, emakumeekin. Bai, noka... Ika eta noka, ez da hori. Da beste gauza Ika bat. gauza bat da, eta noka da beste gauza bat. Da antzekoa, baina bi lekutan hitz egiten diren. Ez dut ezagutzen hori. Eta dira noka eta... Zera, berda. Eta zer? Eta xoka. Ez, El xoka. noka eta nola bestea? Noka da neskendako. Eta bestea da... Ika Bai, ez... Ika bai da muti. Bueno, ez dakigu. jarrai Jarraitzen dugu dezagun. ronda Dena expressarekin. perfecto. Non imprimatu zen RM Azkueren hiztegia 1905ean. Bilbon, Toursen edo Iruñan. Iruñan. Toursen. Ai, ni nahi notzen emon pizkat protagonismoa, baina Zer da- bez, ez que holan bez. Zer da Tours? Toki bat. Toponimo bat. Turra Azkeneko gertatzen den galdera, tokia. azkeneko galdera. Esan? Nola deitzen dira Inurrategi... Nola deitzen dira Inurrategi, Anaia, Mendizale ezagunak? Mikel eta Alberto, Alberto eta Felix, Ander eta Iñaki. Ander eta Iñaki. Ez, Alberto eta Felix. Ke mitiko sinurrategi. Mila esker Ni idea. etortzegatik. Inurrategi? El Bai. hormiguero? Lasai ez dio importa akatsak izateak, urrengorako Total. Ja lortuko badekot dugu... batxillergoa eta la eso. Bai, hori da. Ya está. Me muero. Behar dugu igual pixka bat fluidutasun gehiago irakurtzean galdera. Bai, Ez que inertzen da, ez doala irakurketa tailerra huetara, ez doa, inertzen da, la tia. No, gaur nago berezi gaizki. Ez ditut arnaz hartu sudurretik. Nabil, ahogada, biba, eta alare gaizki Ez da irakurtzen sudurrarekin. Terrible. Si baina arnaz hartu behar dut. Hori egia da, hori egia Eta da. zi galderak ere, hija mia, euskara, nola ditzen da, Inurrategi. gaizki izan dut, Inurrategi anaiak. Horregaitik esan dut txartu. Ba, horreko azuko ego duzu. Eta hau izan da Betela gure gaurko mierda. saioa, eskerrik asko Mila etortzeagatik. esker arepe etortzeagatik, Zuek. super Garria labur zara. egin zait berriz ere. Niri ere bai beti bezala. Zerbait gehitu nahi duzu, zerbait saldu nahi duzu? Ez, egin dantza, osasunerako, despejatzeko, eta hola, bailen. Eta Ongi hurrengo pasatzeko. arte. Mila esker baitia. Mua! Into a station light with midnight.